Atletiko kamiseta bat defendatzea beti da motivazio garrantzitsua. Beti daukazu aukera bat gauza desberdin bat defendatzeko, baina momentuz gainera posibiliak daude, ez? Guk 7 urtetik gure responsabilitatean 7 urte daramagu, eta bostean gauzak oso ondo joan dire, eta bian, Marcelo Bielsan bigarrenan eta ongotan, ez dugu beste 5 urteetan eragutzi dugun aurpegia lortu. Baina errepasetzen badugu apur bat atletiren historia, ez dugu aurkituko olako sasoi bat 7 urteetan. Ez badugu ligako tarte hori ikusten, Pedro Ortenetxeren juntaren 8 urteak, eta gainera momentu hartan ere, momentu zailak egon ziren, denetarikoak, ligak irabazi ondoren, txopok hartu zuen ekipoa, esen urte hon bat euki, gero Kendal eta Txitxurekin esen urte hon bat euki. Hori atletinen historian olako asko egon dira. Arraroa izan da, 7 urtetik 5 urte onak eukitea, ez? Orduan, beti dakigu, 4 urte ondo egiten duzunean, 5garrena beti da zailago objektibo horrek lortzea, eta ekipo eta talde asko daukaguz horrek ikusteko, ez? Euki dugu Erreal adibidez UEFA sartu da urte baten, baina ez du mantendu dinamika hori, Zeltak ere zuen mantendu pasan urtean, ez da erraza mantentzea, eta talde honek lortu du oin. Ongo urtean, kostan jaku gehiago, gero lesio asko ere euki ditugu, eta hor gaur ez, baina meintzat momentuz borrokatu behar dugu daukagun posibilitateak.